azeleraren problema honetan esaten didate hiri bateko auzo bat daukadala, eta auzo hori bat hogeita hamar mila eskalan adierazita dagoela. Hau da, irudiko zentimetro bati, benetako hogeita hamar mila zentimetro dagozkio. Esaten didate, ze azalera betetzen duen parkeak planoan. Horretarako, egin behar duan bakarra da, neurtu luzera hau eta luzera hau. Eta horiek neurtuz gero nire atera zait 1,3 cm gutxi gora bera eta 3,5. Orduan, hori kontutan hartuta, zein izango da zalera? Pues 1,3 bider 3,5. Eta atera behar zaizu 4,45. Bere ziburuan jartzen du 1,42 cm karratu daudela, baina bueno, gutxi gora bera berdin atera zaigu. Orain, benetako azalera jakiteko zer egin beharko nuke? Pues egin dezakedana da, 1,3 cm hori ze luzera dagokio, pues jakinik eskala 1,30 mila dela, benetako luzera jakiteko dimarko nukena da 1,3 cm bider 30 mila. Eta horrela lortuko nuke benetako luzera zein den. Eta berdina beste alde honekin. Eta horrela lortuko nuke luzeratako bat dela 29 mila, zentimetro noski, eta hau 105 mila zentimetro. Hau noski, zentimetrotan uztea hain zenbaki handiak, ba ez da erosoa. Egin beharko nukeena izango litzateke metrotara edo kilometrotara pasatu. Kasu honetan, adibidez, metrotara pasatuta, hau izango litzateke 350 metro, eta hau izango litzateke 1,050 metro. Eta orduan, benetako azalera izango litzateke 1,050 bider 380. Eta orduan aterako litzaizueke benetako luze 409.500 metro karratu dela. Gusten duzu liburuaren emaitza pixka bat ezberdina dela, baina bueno, da neurketa ez delako guztiz berdina izan. Ikusi bestela egin genezakena zela. Alde hau biderkatu dut 30.000-rekin eta beste alde hau ere 30.000-rekin. Eta gero alde hau bideralde hau egin dut. Osea, hau 30.000-rekin, 30.000-rekin eta gero biderketa egitean izango litzateke berdina egitea azalera hau bider 30.000 berbi. Eta ja lortuko nuke zein den benetako azalera.